Ederra autoa dana gaur, nagusiarena da eta gurt pixka sartu behar diot ea askatzen dudan. Kontua da, gaur motorrean egiteko moduko eguraldia dagoela, hobea dago horretarako, eta trabakua gainera noa Enrique Mugertzaren gana. Euskal Herriko motortzaletan aitzindarietako bada. Bere aldean, Ameriketako infernuko aingeru horiek batez hauen. Enrique, zertan aizea? Lanien, hause margotu otontxe eta montatzen. Lambreta zahar bat, ez da? Lambreta zahar bat. Hemen lambreta mordua dauzkazu. Bai. Zer da lata, honbeste lambreta, zu? Bueno, nik lanai naman bertan etxien eibarren. Txaliatik ekarroen patentie, inozenti, da ara etorri ziren italianuek, da niri lanien erakutzisten alek. Juteko, lambretala. Gaintz. Enrique, hemen zure soto hontan, zure garaje hontan, traste mordo bat ikusten da. Bai. Nondik gauzak gordetzeko afizio hori? Haitxe, gurasoekin. Guraso zien nik anaixa banuken, baina agosta, bota, txatarra, erre, da ni total diferentia. Dana jaso. Dana jaso, txukundu pizkat, da Aita baserritan galtzen du? Bai. Baserritan beti izan da gauzak gordetzeko joera? Bai. Bazpare, beti Bai. bazpare. Geroko? Gero ikusten duguna da, zuk ziklismorako ere, afizioa ikeragarria izan dezula, ez da? Bai. Volta Espainian ere, Espainiko itzulian, aritu zinean... 12 urtien. Bizkerrien, pizarrien. Ez zegoen mobilik, da beste bat jute zan lambretia egin be, nikin bi jute ginen, da arek hartze zituen ziklisten dorsalan numeruek, da tiziak inipintuzten, geratze ginen aldemenien, karreteran, ipenian, ze dorsal joienan grupun. Enlace moduan, ez da? Bai. Afizio handik izan dezuzuk, ez da? Ondoitxe. Da guztau izik eta beti, motorra da kotxiek. Bai, Karrerak eta jarraitzen dituzu? Ez, neuk eukitzeko kotxi. Hogeita hiru kotxe eukitzeko. Hogeita hiru kotxe? Hogeita hiru. Da dana zalditut hor garakeko atetik partikularre. Bai, Oin duket minixe. Baixea. Mini bat alde. Mini barra. Hogeita hiru kotxe eukituzu, gogon aldezkazu, ze kotxe? 4x4, Daupine, Ondine, 3500, 3R12, 1430, 132, Ford Fiesta, Ford Escort, un Audi A3, beste dekau bat, 8 plazakin, gentie balten nabal, Bai. da oinazkenien, minixe. Da minixan preguntez etorri jataz, Andrasko bi, saltzie pentsatzen mot, hauixatzeko. Bai, Andrasko bi etorri zaizkizu, Andrasko ikustatzea guen minixe. Bai. Nitu. Ibiliko zenitun bakarren batzuk, ez da, minilen, ez da? Bato beste, Oine ja ez baina lehen bai. Garai baten bai, Hor gaina minila toki txikia, arrimatu inber. Da, reflan bada, esaten dauna, el que tiene Vespa, tiene Nesca. Y el que tiene lambreta, se queda en la cuneta. Bai. Y el que tiene coche, tiene pa toda la noche. Epa, bai, Ordu, zuk bezpaik ez dezu, Ez. Lambreta bai, baina zuk kotxia, ez da? Bai, pa toda la noche, gau osoako dantza, Eitu kontu bat, pixkat, bulta bat eman goldeu, zure talerko eskorrontatik, trastek eta ikusiz. Ondo ditzeltaizu? Venga, pasen da. Traste eta trepeta zaharrez beteriko garajea bisitatu behar dugu jarraian. Jesus, hemen denetarik dago. 100 urtetik gorako historia Trabakuako garaje zahar batean giltzapean. Baina batez ere, bizitza oso bateko oroitzapenak, ilusioak eta ametsak horma zaharretatik zintzilik. Behon deiala, Enrique. Enrique, ia, hemen gauza asko, tanak ezin ditugu jorratu, erlojok eta bar, hor gramofon bat edo duzu. Ipirikot martxa. Bai, martxan. Bai. Enrique, Hemen duke horraz bat. Oin ipintzen da, kuerdi emotzet. kuerda eman dituzu. Bai, doin martxan.
Ze urtetakoa dago? 100 urtetik gora zatean nire ike defuntuok. Zer, gramofono hau? Gare bateko trekitixa gaina? Hauxe da diskua. De pizarra. Gorgorra, Fazila purtzen da, Bai. Hau da, J. Baska jartzen du hemen, disko gramofono, la voz de su amo. Eta bai zeite zenitun, erosi, diskoak erosi ingo zenitun, ez da? Atxek euken. Bai, Bai. aitaren musika salia orduan. Bai, euken soinu txikitsi. Eta soinua gotxaltzun, are. Bai, apurra bai. Asko ez, baina apurra bai. Soinuaz gain, ze gustatzen zaizu? Paso doblek, tango. Tango, txikitxe. Tango dantzan debilitako altzea? Ba, bai, baina... Paso dobletan da, baltzen da. Bai, Parre pikaru bateatzen zaizu, Ez aldezu pentsatu guzti hauekin museo bat itia. Ba, baina lokalik ez da, batzuk esatuzte inoz, diputazioa izan da zerien, baina geldiro. Diputazio lokala ingotzu, baina gero biserre hotzi, gure etxien segitzen dabenak, ez diaren jabe. Diputazio, no, esto es nuestro, ni hablar. Hau, Enrique da. Hau da neria, bai? Da gero ondorikuek disfrutau doixela. Baina diputazioakin, da horrekin, historialorekin, Etxea fidatzen gehiagi, ez da? kontuz. Enrique, ze kotxe dezu hau? Hau, minixe. Ondo aldabilo. 240 kilometro orduko? Zenbaten jartzezu edo? Piniot, baten aprobatzeko. Zenbaten? 240 kilometro orduko? Ez. Baina, Bai? Bai, lehen esan diazu azkarretzea lehibiltzen da. ez. Hoi, gehienetan 80, 100, Horre biltzezea. hortxe. 120, autopistan, Zu nahi lehen esan diazu azkarretzea lehibiltzen baino. Pajaru garra zaudeina. baina aprobatzeko. Ertzaina garrapatzen bazaitu, ikusiko zu. Bueno, orduan bai, Salaketa baina denuntzuria jartzen baten abertzetatzen daben aprobatzeko. Zintzu ebili kamilon, Ba, Lagunak, zer nahi duzu banik izatea? Zer da gazte izatea eta zaharra izatea? Non dago gaztetasuna, karnetean edo hemen. Begira bestela gure Mailabiako lagun handia hau. Enrique, martxen goldego. bai, Nola zan, el que tiene kotxe daukana? tiene patoa la noche. Venga, guazen biok. Ara. Venga. Ondo bizi! Vale?